eta hemen Ipar Euskal Herrian biziki importantea da ukaitea aldizkari bat euskaraz egiten duena eta gure egikuneroko biziaz mintzatzen dena, bai mugimenduetaz, baita ere hemen bizitzen dugun egoeraz. Argia aldizkari anitza dela ere bai, ez dira bakarrik gure arteko loturak egiteko, baina beste mugimenduetak beste egietan diren mugimenduetan ahemanak egiteko, adibidez ikusten aldugu, erraustegiaren gaiarekin, lan egin duztiela beste egialdeekin, zadari buruz ere lan ikaragerri bat egin duzue, rekalorrekin ere lotzen dira biak, eta ikusten dugu, argian, lotzen alditugura gure mugimenduak, besteekin eta gainera inspirazio iturri izaiten aldera guretzat, eta hori, bai, lotzen gaitu argiari, lotzen gaitu mugimenduari eta komunitate bat sortzen dugu argiaren baitan.